Martxa baten lehen notak hasi aurretik, Baster kulturgeneko taula gainean isiltasuna entzuten dugu. Arnasotxak eusten dira. Badator taula gainera piano jolea, bere bakardadean hatzak dantzan jartzen ditu. Bihotzaren taupadak erritmoa markatzen ditu. Eta dena aldatzen da segundu batean. Lehen notekin, musika hotxak deialak bilakatu da auditorian gora. Zabaldu da musika herri osoan, antolatzaileen gatik ez balitz, ez ginateke iritsiko ona. Eneritzek jotzituen lehen notak, Joritz eta Matin jarraitu lau eskuetara. Maili Junek eta Nahiak amaitu 6 eskuetara. Zuei denoi Andoaingo naiz kanpoko piano jotzaileei gure esker ona. 1, 2, 6, 700 eta 33. 11 esan da nahikoa. Hitz gutxirekin asko esaten da. Soiltasun ederra gure hizkuntz zaharrak. Musikari, irakasle, guraso, antolatzaile, guztiak bat egin nahi gara. Mutil edo neska, musikari ez zaio inporta. Generoa aspaldi gainitu baitzuen gure piano jaialdiak. Andoain se llena de música una vez más. La asociación de Yadar ha trabajado sin descanso. Las y los jóvenes pianistas preparan sus piezas y transmiten su emoción con las notas del piano. Andoain proyecta su ADN en este festival. Trabajo, apoyo, afecto y estima. Andoain es en estos días y en otros muchos un ejemplo de trabajo en conjunto. Aya, Legorreta, Mezqueta, Mayavia o Anoeta. Desde Bilbo, Iruña o Gasteiz. Muchos pueblos y ciudades, grandes o pequeños, han traído el eco de sus notas al auditorio de Andoain. Berrogei urte dira Mikel Laboaren kantuari Joxan hartzek hitz ederrak ipini zizkiola. Bihotza bezain bero, zabalik besoak eta eskuak. Herri txikien arteko elkartasuna azkri da. Har dezagun guretzat mezua, jo dezagun gurea baliz bezala doinua. Martxa bat lehen notak Andoaingo piano jaialdiaren amaieran. Eskerrik asko bihotzez, udalaren eta herriaren izenean, hau guztia egitea posible egin duzuen guztioi.